Egunon, eskerrik asko gonbidaketeiarren kongresu ontara. Izenburuak esaten dauen moduan, egiteko modu baten berri emutera nator. Nolabaitera prozesu bat azaldu eta bere emaitzak azaldu baino, nire asmoa da, gogoetak, esperientzia bat zuekin partekatzea. Eta saiatuko naiz hori, proiektu baten ardaztuta izan dadin. Ikusten duzuen moduan, badirudi testuinguruan irakurketan bat egiten dugula, ez? Lehen, behin baino gehiagotan, aipatu da erakunde publikoan, sinesgarritasun krisia, batez ere ordezkari politikoen sinesgarritasun krisia. Sortekoagu, iteko moduak birpentsatzera eraman gaituelako honek eta neurri zuzentzaileak aplikatzera, ez? Ikusten duguna da, krisi honetatik eratorria nolabait ere partaidetzarako eta gardentasunerako urgentziak eratorri diala eta hortan jarri gaiela. Honek eragin jauena da kultura politikoan aldaketarako urratsak eman beharra. Bai erakunde publikoetan eta baita herritarrek eurak baita. Horren erakusgarri da gaur gu hemen egotea, horren erakusgarri da Gipuzkoan batez be azkenengo 2 legegintzalditan bai diputazioan eta baita udaletan partaidetzan gaiaren inguruan emoten gabitzen urratsak. Horren erakusgarri da gero eta udal gehiagok partaidetzako departamentu propioak ditugula, giza baliabideak jartzen ari garela eta teknikariak ditugula hor lanean, hori dana da kultura politikoaren aldaketaren erakusgarri. Baina bai ikusten dut eta lehen aipatu da gaien gehiegi tematzen metodologian. Metodologia gure egunerokoan uste dut zentralidade gehiegi hartzen dauela. Eta importantzia badu, baina iruditzen zait arriskutsua ere izan daitekeela. Ze metodologian gehiegi zentratzen bagara nolabaitera metodologia horri atxikitzen dizkiogu prozesuaren emaitza guztiak. Beraz, tematzen gara gure metodologiak erantzun diezaion inklusibitateari, genero ikuspegiari, erakargarri izan dadila, herritarrak erakarri ditzala. Uste dut hori metodologiak baino aurreko faseak delimitatzen dauela. Eta aurreko fase hortan jarri biako geukela indarra handixeua. Eta aurreko fase hori ondo diseinatzen badugu, metodologia bere kabuz etorriko da. Eta zein ja aurreko fase hori? Aurreko fase hortan borondatia eta baloriak definitu beharko dira. Eta guk bai simil bat egiten dugu, partaidetzako teknikarixak beak erabiltzen dau hori asko eta behangatik ikasi dut, sukalde baten simila egiten dugu, ez? Imaginatu deigun, jatetxe bateko arduradunak gaiela, eta orduan aukeretako bat da, geuk aukeratzea, klientieri zer eskainiko dotzagun, ez? Lehenengorako aukera hauek, bigarrenerako hauek eta postrerako hauek. Hori da, egiten duguna, esaten dugunean. Aukeratu 2018-rako proiektu hauen artean, zein jan, zuretzat interesgarriena. Beste aukera bada, galdetzea, zer nahi duzu, zer duzu gustoko, eta horren arabera diseinatzea guk gure menua. Eta hori egiten dugu, ez? Galdetzen dugu, zuretzat 2018ko aurrekontutarako zer nahiko zenuke. Eta guk hori kontutan hartzen dugu, eta horren arabera diseinatzen ditugu aurrekontuak. Baina badago, hirugarren modu bat, eta hirugarren modu horren aldarrikapena itxera nator, da sukaldera guztiok sartzearena. Sukaldera guztiok sartu, ingredienteak guztion artean erabaki, guztion artean prestatu
jaki horreik, esperimentatu, gaizki irtetzen dauenean beste osagai batzuk aukeratu, eta guztiok eskuak zikintzearena, ez? Orduan, eskatu eta eman hortatik hartu eta emanera pasatu biako gineke, ero eman eta hartura hori bidirekzionala izan beharko litzake. Horrek hori, eskainiko digu, esan dako moduan, esperimentaziorako aukera eta zikintzearen apologia egingo dugu. Hortarako beldurra galdu behar dugu. Eta hortarako ausardia izan behar gara, ez? Geure konfort eremuetatik irten behar dugu, eta askotan administrazioaren, burokrazia hortatik apur bat ikuspegia zabaldu eta erlaxatu, eta orduan esaten dugunean beldurra galdu behar dugula, esperimenta hauen behar dugula, ez nabil esaten improvisatu egin behar dugunik, edozein gauza egin behar dugunik, ez? Partaidetzak izan behar ditu bere denborak, bere faseak, bere egiturak, izan dadin gardena, efizientia, kalidadezkoa, egiazkoa, lehen aipatu den moduan. Orduan, nolabaitera batzutan tentazioa izaten dugu baina kontraesankorra dirudien arren, partaidetzaren kontzeptua bera kartzela baten sartzeko, kartzelaratu egiten dugu. Eta azken batean zer da partaidetza? Oso modu simplian, esango neke, herritarrekin harremantzeko dugun modua dala partaidetza, bai gai garrantzitsuetaz hitz egiten dugunean, baina baita eguneroko gaietaz hitz egiten dugunean be. Eta hau nola jarri dugu, nola ari gara praktikan jartzen oinatin? Bueno, eltzia egitazmo komunitarioan bitartez, eta igual bideo baten bitartez ikusiko dugu, eta gero jarraituko dut. Ez da genu garri. Ziurrenik, gauzen eta jendeen benetako funtsa, arazo hieltzeko eta aterabidea emateko dugun moduan ikusten da ondoen. Zer gertatu zitzaion Oñatiko herriari? 2013 urtean, herriko zenbait kultur elkarte euren jarduera soziokulturalak aurrera eramateko lokal bila ari ziren. Batzuen lokala oso kaskarra zen eta besteek ez zuten halakorik. Zer egin genuen? Lokala eskatu eta emateko dinamikan sartzea zen aukera bat. Bigarrena, proiektu kolektibo zabalago baten parte izateko gonbidapena luzatzea zen. Proiektu kolektibori garatzeko hautatu genuen espazioak potentzialitate handia zuen komunitate garapenerako, elkarlanerako, autoeraketarako. 6.000 metro karratu mundu bat da, hutsik badago, baina pentsa edukiz, jendez eta sorkuntzaz betez gero zenbat mundu diren. Horretan hasi ginen. 30 elkarte, 35 musikatalde eta 500 erabiltzailetik gora ditu orain. Ezinbestean, elkarrekin lanean, sarean, berdinen artean. Kudeaketa partekatua nahi genuen, baina ez emaitzean bakarrik, bidean ere bai. Nola egiten dugu? Udalaren zeregin nagusiena eraikinaren mantenimendua da. Kudeaketa eragileen esku geratzen da. Baina ardura guztiona da. Horrek ez du esan nahi bidea erraza denik. Eragile eta administrazioen denborak ezberdinak dira. Intentsitate eta lan egiteko moduetan elkarrengana egin behar izaten dugu. Interes orokorrak gailentzen dugu. Guztiona dena, guztion artean lantzen dugu. Ideiak, erabakiak, ardurak. Eltzia ez da laborategi bat. Ez daukagu dena kontrolpean. Eltzia ez da jatetxeko menu bat, guk jarritako aukeren artean hautatu dezan jendeak. Eltzia sukaldea da. Osagaiak guztion artean hautatu, zikindu eta probatzen ditugu. Esperimentatzen ari gara, guztiontzako ikasketa prozesu bat da. Eltzia izan zitekeen eskatu eta eman, baina orain hartu eta eman da. Harremana norabide guztietan, eta zentzu horretan
herriaren oinarrizko baloreekin bat egiten du. Dabilen herria gara, eta gauzak egiteaz gainera, egiteko moduari ere garrantzia berezia ematen diogu. Itzul gaitezen hasierara. Ziurrenik, gauzen eta jendeen benetako funtsa, arazoi heltzeko eta aterabidea emateko dugun moduan ikusten da ondoen. Bueno, zuetako asko, seguru zauketan zute ja aurretik behar aurkeztu izan dugulako, baina ikusten duzuen moan, 2013-tik aurrera behar dugu eltziarekin. Ez naiz gehiegi luzatuko sakonean gertatzen ari da hortan, gero nahi baduzue galdetu, ero ondoren, 5 minutuk ez dago askorako muten, bideoan aipatzen da moduan, kokudaketa eta koerantzukizunean oinarritutako egitasmoa da, eltzia osatzen duten kolektiboak eskubide eta bete behar batzuk dituzte, eta administrazio publikoak udala kasu honetan baditu baita bere eskubide eta bete beharrak egitasmoakiko eta eraikinarekiko. Bai galdetzen diguten kontua da eta harremanak, nola bideratzen dira, ero zeintzuk dira kolektibo horrein eta udalan arteko harremanak. Lehen aipatu da egia da alako proiektuetarako nolabaitera egitasmo lokalak izateak asko laguntzen dauela egunerokoan gertutasun handia ditugulako herri jarrekin, ez? Orduan, horrek laguntzen dau, bada potentzialetako bat, proiektu lokal bat izatiak, eta orduan harremanak egunerokoa dira, egunero egoten gara, bai parteetzako teknikarixekin, bai nerekin, bai alkatiakin, harremanetan imeiez, telefonoz, aurrez aurrekoan, baina esan behar da, baita existitzen dela jarraipen batzorde formal bat, urtean bitan elkartzen dena, eta batzorde hortan proiektuaren jarraipena egiten dugu, eta batzorde hori osatzen dugu, momentu honetan, udalbatza osatzen dugun alderdietako ordezkariok, parteetzako teknikariak, eta gero eltzekidiak, eltzia osatzen dauen kolektibuak, baita ordezkaritza bat izendatuta dako. Orduan, hartu emanetarako espazio formal bat existitzen da. Aipatu da apur bat eltzia zenbakitan, eraikin erraldoi bada, momentuz 500 bat erabiltzaile, espresio desberdinak lantzen dituzten kolektiboak, musika, gorputz espresioa, herri mugimendua, auzotarrak, sormena, dirutan momentuz udalak €1.000.000 ingurutik gora inbertitu du egitasmoan, bai eraikinean egokitzapen obrak egin behar izan dialako, eta baita prozesu guztian ziar baita laguntza behar izan dugulako, eta hor inbertitzeko asmotan jarraitzeko asmoak ditugu, eta 111 ilusio jarri ditu, baina hor gura daian 0 guztiak jarri lehizke, ez? Ikuspegi ez mugatu jartzen dugu. Askotan, baita galdetzen digute aurkezten dugunean proiektu hau, jota zerekin parekatzen duzue, ez? Hau ez da gaztetxe bat, ez da kulturretxe bat, askotan esaten digute badu antza Gernikako Astrarena, baina kasu honetan sustatzaile baita administrazioa aritu da. Ez gara etiketak jartzearen aldekuak. Eltzia da begiratzen dituzten begien araberako zerbait, ez? Ikusten dugu etiketa jartzeak nolabaitera mugatu egin algaituela, eta apur bat mugatzen dugun hortan, proiektuak dakon potentzialidadiak ero galtzen ditugu. Ia etiketa bat jartzen dugunean, espektatiba batzuk sortzen ditugu, eta askotan bakogu jorera hori bai diruagatik, ero denboragatik, ero metodologiagatik, prozesuak diseinatzen ditugunean, hor zurruntasun hortan sartzeko.
Eta hor ikusten dugu, galtzen dugula giza gaitasuna bere aktibo potentienakin, ez? Baloriak, bere diversidadia eta faktore humanua galdu egiten dugula hor. Eta niretzat importantia da, kontutan izatea, halako egitasmotan gabitzela, ez garela ari argazki baten bila, ero hau ez dela argazki bat. Pertsonekin lanean ari gara eta hori presente izatea, ez? Orduan, kontziente izan garela, intensidadiak, denborak, ez diala geure interesen araberakoak, ezin diala izan legegintzaldika ezin ditugula antolatu, eta faktore humano hori presente eukitia. Iraunkortasunarena bai, nola bermatzen dugu honek iraungo duela, ze eltzia noiz amaitzen da, ez dako amaierarik. Hasiera bat edukizuen bere garaian eta amaiera bariko egitasmoa da, dana ondo bidian baldin badoia. Egia da, ez dakigula ze intentsitate hartzen joango den, gaur egun 500 bat pertsona ari dira bertan, ez dakit hemendik urte batzutara gehiago izango dian, gutxiu izango dian, baina, guretzat helburua da, motxila, esperientziaren motxila hori ja betetzen bagabitzela. Orduan, irabazik dugu, ja, ziurrenik, momentu honetan, esangeke ja hori. Eta apur bat, iraunkortasunakin lotuta baita askotan edukitzen dugun kezka bat bada, eta lehen zerbait aipatu da, eta beste gobernu talde bat baldin bator, ero inkluso beste pertsona batzuk baldin batoz, hontan sinisten ez dauenak, eta horrekin zer, uste dugu, borondate politikoak kasu hontan be, bilatzen saiatzen gara, udala ordezkatzen dugun talde guztiekin, baina proiektuaren blindaje honen egingo dutenak herritarrak eurak dialan. Bai, alde batetik bertan dauden kolektiboak, baina baita beste herritarrak nolabait ere sentitzen dauenean horrek herriari onura bat ekartzen diola, proiektua blindatuta geratuko da. Eta, ekarri dut hemen zita bat, ez? Emaitza ezberdinak nahi badituzu, ez egin beti gauza bera, baita hori presente eukibiako geka, igual tatu hau biako geken kontua da, ez? Eta, momentuz, horrarte neure aurkezpena.